Bueno, egunon, nosotros somos Arkaitzin agore de... Egunon, Arkaitzetan agore gara, Jauzika Kultura Elkartekoak, eta lehen esan duten bezala, gu 2013 eta 2014an aritu gara sentiberatze programa garatzen dantza eskolara izenekoa, eta azalduko dizuegu zertan datzan, zer egin genuen eskolan, zein programa garatu genituen bi izan zirela, eta azalduko dizuegu zein jarraitu genituen urardeza zuen, nola egiten dugun lana guk. Egunon? Proiektu hau, 2013an sortu zen, Jauzika eratzen ari ginen eta posta elektroniko komezu bat jaso genuen, Bizkaiko dantza etxeakoa, eta bertan planteatzen zen dantza ikastetxeetara gerturatzeko behar hori. Eta bertan jasota zeuden dantza bizen helburu guztiak. Batetik, dantza sustatzea eta garatzea, konpainien artetik, gu dantza tradizionalaren esparrokoak gara, elkarlana egin dugu, baina beti dantza tradizionalaren esparroan. Ikasleekiko lotura, sustatzea, zen helburu horietako bat, guk folka eta dantza nola ulertzen dugun ikasleekin partekatzea, haiei entzutea, eta nola bizi garen gu dantzari bezala ensaiatzen dugunean eta abar egiten dugunean. Guk horrela ulertu genuen proposamena. Nolakoa da Jauzika egitura? Irekia dugu, hiru pertsonarekin hasi zen, folkaren esparrokoak hiru, horietako batek gainera ikasketak zituen pedagogian, magisteritzan, eta bizitzak elkartu gaitu ikuspegi antzekoa dugun pertsonak, eta gure helburua ez da emanaldiak egitea baizik eta folka eta kultura tradizionala edatzea eta sustatzea. Gure ustez folka garaikidea da, egungoa da, gaur dantzatzen dugulako, ez da duela 100 urte dantzatzen ari den zerbait. Gure ustez kultura eta dantza tradizionala egungoa da, berritzen delako betengabean. Martin Stryper bada musikari poloniar bat, eta berak esaten du kultura folka eta tradizionala dela okindegi batera sartzea eta pastela nola sukaldatu ikastea bezala, pastela erusik beharrean. Beraz, dantzarekin gauza bera gertatzen da, sukaldatzen ikasi behar da, eta aurrek hori berehala ulertzen dute. Guk lan integrala egin genuen, gure helburua zen luzaroan lan egitea, emanaldi txiki bat prestatzea, hori zen ideia, abia puntua, eta hori jorratuz joan ginen. Zein zen gure helburua edo zer nahi genuen, jarrebide batzuk ematea, gai batzuk aipatzea, iker zitzaten, eta horrela lortu genituen helburu txiki horiek. Adimenez, irudimenez, jorratu genituen gaiak, ea zer zekiten haiek, gure kulturari buruz, zein antzekotasun, zauden kulturen artean, taldean hitzekin lan egin dugulako, eta hori interpretazioetara, eta eraman genituen gaur egun folkulturan horrelako arazoi aurre egin behar diegulako. Baita ere landu genuen desberdinak eta aldi berean berdinak izatearen hori, jorratu genituen ere dantza eskola batean dauden eguneroko gauza horiek, desberdintasunak, sexu desberdintasunak, azken batean anitztasuna berdintasunetik jorratu dugu, dena gara desberdina, baina talde batean gaudenean lotuta egon behar gara. Bi proiektu genituen lehenengo dantza eskola izena eman geniena, trat deitzen diogu orain. Bertan landu genituen folk kultura, kultura herrikoia, gizartearekin lotutakoa, ritualarekin lotutakoa,
landu genuen, azaldu genien zein antzekotasun dauden beste folkekin, herritartasun asko aintzat hartuta, musikari profesionalekin ere lana egin genuen, eta haiek gurekin ensaioak egin zituzten eta azaldu zuten nolakoa zen haien prestakuntza musikari gisa, hori ere aintzat hartu nahi izan genuen. Ikuskizun guztietan gertatzen den bezala, arte plastikoak ere garrantzitsuak dira eta horiek ere jorratu genituen laugarren mailako ikasleekin lan egin genuen, 10 urteko aurrekin, hurrengo urtean berriro egin ahal izan genuen proiektua, eta Romeo eta Julieta historia unibertsala hartu genuen eta landu genuen hasieratik ia ezer itxita ez genuela bazuden hiru puntu funtsezkoak zirenak, guk nahi genuen haiek askeak izatea, askatasuna izatea musika alternatiboa bilatzeko, bereik zerrantzutan duten bilatzeko, historio unibertsal klasiko batean murgiltzeko eskatu genien, eta ikus ezaten gaur egungo kulturaren zein alderdi sar genitzakeen historio horretan. Gu elkarte gisa aziz joan gara eta gaur egungo dantzako koreografoei esker eta irakaslei esker hamat rutina sartu ahal izan genituen gure eskoletan. Horri ikusten dituzue lehenengo urteko ikasleen argazkia eta hemen bigarren urtekoena. Pixka bat zentratzeko azalduko dizugu guk Juan Ramon Jimenez ikastetxean garatu dugula proiektu hau, bi urteetan Barakaldon dago ikastetxea, 2014 urte bitarteko ikasleak daude, gu ezkerreko marginekoak gara eta horrexigatik ikusi genuen bagenitola inbat eskola intzatarkan ditzakeenak, baina ikastetxeonek bazuela zerbait berezia. Eta ezkerreko marginean bizidenaren errealitate kordina dago bertan islatuta. Eta modu batean edo bestean aniztasun kultural handia dago, ikastetxe hau ez da marginala, baina bada ikastetxe berezia. Iruditu zitzaigun interes handia egon zitekeela haiei irakasteko, haiei ezagutzera emateko zer zen dantza, haiei ez zitzaielako asko interesatzen dantza, bazekiten zen dantza egitea eta dantza egitea bera, baina ez zekiten dantza bere osotasunean zer den. Eta horrexigatik hautatu genuen ikastetxe hori. Nola egin dugu lan? Lehen esan dugun bezala, plastika ordua erabili genuen, pixka bat gehiago baina, plastika ordua erabili genuen gure jarduera garatzeko. Ikastetxeak, irakasleak proposatu ziguten, horrela egitea, haien iritziz, dantza artea zen, eta ez zen kirol jarduera bat. Horregatik nahi zuten artean sartu, ordu bete egin beharrean 90 minutu egin genituen, irakasle beraiek erabaki zuten gure jarduera pixka bat luzeagoa izatea. 11 astez egon ginen lanean ikastetxean 2013an eta 2014an. Eta guk ordu horietan lan egiten genuen ikasleekin eta gero ensaio irekiak ere egiten genuten txikienak edortzen ziren gu ikustera, gero antzoki batera eraman genuen eta leku aldaketa arazoak zirela eta 2 eta 3 urteko aurrak ezin izan ziren etorri. Baina etortzen ziren ensaioetara, ikustera eta irakasle batzuk ere etortzen ziren. Azkenean proiektu amaieran denek esku hartu zuten eta irakasle guztiak etortzen ziren ensaioetara galdetzen ziguten ea beraien parte hartzezaketen ere. Guk irakatsi genien
eta irakatsi nahi genien dantza pixka bat irakastaz gainera, irakatsi genien zaiekela emanaldi batekin lotutako guztia, beraiek urekin emanaldi txiki bat egingo zutelako, eta haiek protagonistak izango zirelako emanaldi horretan. Bururatu zitzaien, plastika ordu aldatu zutenez, ea posible zen haien atratxo propioa egitea, gero beraiek emanaldian erabiliko zituzten gauzak egin ote zitzaketen proposatu zuten. Eta argazki horietan hori ikusten da, lehenengo urtean maskara batzuk egin zituzten, bigarren urtean aukera eman genien, aukeratzeko, ea zer egin nahi zuten, eta gure kulturarekin lotuta esan zuten, ba, buru handiak, eta buru handiak sartu genituen Romeo eta Julietaren historioan. Ez zen zer ikusi handiri, baina hori bururatu zitzaienez, ba, lotxatienen anonimotasun hori mantentzeko tresna interesgarri izan zitekela iruditu zitzaigun buru handiena. Emaitzei dagokienez, nik nire izenen eta konpainia bezala, uste dut esan dezakedala, emaitza aparta izan genuela. Oso emaitza onak izan genituela, parte hartu zuten ikaslez gainera, haien familiak ideei ere konbidatu genien parte hartzera, ikuste esaten zer egiten genuen, eta horrexegatik 250 parte hartzaile izan genuen, denek hartu zuten parte. Ensaioak ikustera etortzen zirenak, laguntzara etortzen ziren irakasleak, familiako kideak, lanaldiak ere aldatzen zituztenak, aurrak ikustera etortzeko. Eta badakigu ikasle horietako askok ez dutela ikusiko sekula musika edo dantza emanaldi bat edo antzokira joango direnik. Eta horrexegatik iruditu zitzaigun oso positiboa izan zela. Taldearen baitan hobekuntzak gertatu ziren, borrokak ere egoten ziren noski edo zein taldetan bezala, ez da irakasleek jakingo duzue aurrak haserretu egiten direla eta, baina rolak aldatu ziren, agian lotxagatiena zenak deskubritu zuen burua, ikusi zuen gustatzen zitzaiola eta agian dagoeneko etzen lotxatiena, ez da? Edo, oldarkorrena zenak bere papera pixka bat askatu zuen eta taldean beste bat izatera pasa zen. Denak talde bezala lan egin zuten, haien konfiantza ere indartu egin zen, ikusi genuelako askok lotxe handia zutela eta gero hori emanaldian etzela antzeman zergatik beraien burua deskorritu zutelako. Taldeko lana, banako lana, balibesten ikasi zuten, taldean lan egiten ikasi zuten, ohituta zaudelako bakoitzak bere kasa lan egitera. Lehen esan duen bezala, familiek esku hartze handia izan zuten, eta hori ikastetxetik etorri zen, 2013an ezin izan genituen gonbidatu, familiak ideak, ba esan ziguten egin zue, albadu zue, gonbidatu zuek, eta aurrak beraiek izan ziren gonbidatu zituztenak familiak, invitazio batzuk, gonbidapen batzuk prestatu zituzten, ikasgela guztiei eman zieten gonbidapena, azaldu zieten zer egiten ari ziren, eta hori egin zuten ikasgela eta gurasoekin ere plastika orduan prestatu zituzten gonbidapen horiek. Emanaldiaren eguna oso egun polita izan zen esaten ziguten eizu, konpainia bateko parte gara, eta esaten genien, bai noski gaur konpainia bat zarete. Eta egotea teloiaren atzean, atzealdean egotea zaiz, isilik, besteak emanaldia egiten ari zirela, beraientzat esperientzia oso aberasgarri izan zen. Guretzat oso polita izan zen, ba genekielako aurraskok bestela ez luketela izango aukera hori horrela sentitzeko. Bai, familiak esku hartu zuten eta ikusi dugu gure jardueran beti ibiltzen ginela eguerdian atxeden aldera joan aurretik, bazkalurgura joan aurretik eta bagenekin aurraskok zailtasunak zituztela etxera joateko eta gero itzultzeko presakabili bazirelako eta guraso batzuk esan zuten algin berezi bat egingo zutela
aurrak oso motivatuta zaudelako. Esan beharra dago, aurrak ez zirela izan, emanaldi egin zuten bakarra, dantzariekin batera, parte hartu zuten, pieza batzuetan, guk bakarrik eta haiekin dantza egin genuen, 30 minutu inguruko iraupena izan zuen emanaldi honetan. Guk ikuspegi integrala eman genion, ez genuen dantza soilik aintzatesi, analisi musikala ere egin genuen, analisi artistikoa ere, atretxoa sortu genuen, bagenekien aur batzuk eskultura eta lokatza lantzen zekitela, eta horxegatik baliatu genuen gaitasun hori eta zerbait handiagoa egin genuen. Eta zereginak ere aldatu ziren, eta irakasleak ere alaxe adierazi digute. Proiektuak iraun duen 3 hilabete horietan, 11 asteetan, indizeak baretu egin dira. Badakizu ikastetxeetan ritmoak oso azkarra direla, ba ritmoaren indizean moteldu egin zen pixka bat. Lan asko askotan asteburuan egin behar dituzte azkar-azkar, Romeo eta Julietaren hori egiteko adibidez, guk ez genien ezer esan, 7 egun eman genizkien historiarekiko interesa lantzeko, irakasleek eman zizkieten haien adinerako egokiak ziren bertsioak, bai literaturazkoak, bai ikusentzunezkoak, eta gure ustez hori garrantzitsua da. Ikusten du gainera dantza badela baliabide bat ez dena soinik gorputzarekin eta gimnasiarekin lotutakoa, baizik eta haratako dijoana. Eta gure ustez folka izan daiteke akuilatzeko elementu oso interesgarria, badu iruditeria oso zabala. Edo zein dantza estilora edatu daitekeena. Beste profesionalekin hitz egin genuen, dantzaren munduko beste profesionalekin, eta beraiek esan zigutena ikusi ahal izan genuen galdetzen nahi, zuzeregin nahi ezu kirola, baino ze kirol, futbola, eta hori da jasotzen dutena, ez da, ez badute bizitzen beste zerbait ez dira gerturatuko, horretarako proiektua egin genuen esaten genuen nahi zuen, nire izugarri gustatuko litzaidak horrelako zerbait izatean nire eskolan. Produkzio txiki egin buruz ari garela ikusten dugu ez direla behar ere ez produkzio sekulako handiak endoratu daitezkela 12 bat dantzarirekin egindako emanaldiak eta ikastetxeak ari direla joaten leku batera eta bestera horiek ikustera. Eta hori pixkanaka egite bada sortzen da nolabaiteko mugimendu bat barnean eragingo duena geroago nahi izatea joateko horrako zorret ikustera. Niri gertatu zitzaien ere, nik ez honen inoiz jaz kontzertu bat eman, lagun bat ezagutu nuen, eta santzen aizu guazen jaz kontzertu honetara, eta aizu orain gustate zait, inoiz ez ziaten eraman, nik ez honen horren ezagutzarik, baina aizu, bateke esperientzia duenean, eta maitasun handizerak usten badizkigute, bestelako gauzak, erakargarritasun hori sortzen bada, gazteak erakartzeko gaitasun hori lortzen badugu, dena lortzen dugu. Eskerrak emanei genizkion txabizi ere, oso interesgarriak direlako horrelako proiektuak ikastetxeari ere eskerrak emanei dizkiogu, berriro ditu digutelako aurten gauza bera egingo dugun, guk agenda kontua direla ezin izango dugu, baina prestatuko dugu zerbait alternatiboa eskertzeko beraiei azaldu duten interesa eta prestutasuna, eta baita ere Mungiako bertxio eskolari, Juaristiantza eskolari, lagundu digutelako elkarlanarekin, bai bertxio eskolatik ere, Klara Kampo Amor gizarte etxeari ere, Barakaldoko zentroak ateak itxi zizkigunean, ateak zabaldu zizkigutelako, Barakaldotik esan ziguten horrelako proiektuak ez dutela lekurik gizarte etxe horretan, eta baita ere Artatzea kolektiboari gure esperientzia azaltzeko aukera eman digutelako, eta eskerrik asko zuei hemen egoteagatik. Thank you.
Mi esker, Arkaitz, nagore, urrengo aurkezpenera pasa horretik, galdera txoren bat egineko bazen dute. Ni galdera labur bat egingo izuet, bai? Aipatu dituzu irakasleak, baina zaito oso argi gelditu zein izan da irakaslegoaren rola amaika aste hauetan, nola implikatu dira? Kolakoak. Bai, pasa por aquí. Bai. Bai, a ber, bueno, han eskolan direz, bueno, bi klase kurtxoko, orduen gehienez implikatu direzen bi irakasliek izan direz justo tokatzen zaien gu aurtengoa izan da seigarren maila, orduen seigarren mailako bi irakasleek izan direz zuzenien, ez zuzenien gurekin, base hasiera baten galdetu ziguten ea gure gendun entzaiuetan eta haiek egotia presente, eta hasiera baten esan gendun ezetz, batxutan pasaten ziran, baina, bueno, haiek egiten zutena batez ere esan, haien, bueno, ikastetzeko gauzak jun prestatzen eta, baina bai egon ziesela justo egin behar izan dituzten material guztiak umek irakasle hoiekin eta beste aurkeztu direzen beste irakasle batzuekin egon direz. Eta bueno, gero aktuazioaren egunen bertan haiek egon direz guri laguntzen, sarrerak eta irterak ikasi dituzte, sekaten gidoia eta dan, orduen haiek egon direz, igual apurtxuet mamia jakin dute, baina ez direz egon zuzen zuzenean gurekin, gurekin umeek egon direz. Baina... Bai, bai, azteko tareetan eta hoiek, bai, eta haiek izan direz, adibidez, aurtenengua Romeo eta Julietakua, haiek izan direz bilatu dituzte, haiek bilatu diete dana umeei, zanen papau de todo, zer ikasi behar zuten umeek, zer ulertu behar zuten umeek gurekin lan hori egiteko, eta dana, baina zuzenien dantzan gurekin ez direz egon. Hemen galdera pare bat ditu. Eba, nire galdera da, beti hainbeste gustatzeko irakaslei unidad didaktikoak eukitzea eskutan esateko, bueno, amaik aste hauetan, helburuak hauek izan dira, amaitzak hauek izan dira, ondorioak hauek izan dira. Eba, eta indezue, besteak bezala unidad didaktikok prestatu eskolarako gauza guztik argi-argi zein dian helburuak, zein dian ondorioak, hori dena indezue ere bai, lanketa bai? Bai, hori egin dugu, oza, ikastetzearekin gu hasiera baten lotu egin gera, haiekin, batez ere lehenengo urtean, bigarren urtean errezago izan da, ja elkarre ezagutzen genuen eta dana. Baina haiekin egon gara, lehenengo azaldu diegu, ea interesatzen zitzaien, bai eskua izan zen lehenengoa, eta haiekin dana prestatu dugu. Haiek, bazekiten gu, zeo zer egiten baldin bagen duen berri, haiek bazekiten zeunean aiziko ginen egiten zer bestian, ez dakit, baina, egia da, gu igual dantzaren munduen ez, pero el takto, parece que no, pero el takto asusta, orduen garo, taktoko gauzak egiten genitu zenien eta dana hori azaldu behar zan, orduen irakasleka dibidez, basekiten, kando se iban a tokar, kando no, kando... Hori txorrada bat dirudi, baina eske hori oso argitzi behar dira gaina ikastetxetan, pues por... lo que sea, baino bai, haiekin egin dugu dana, haiek zekiten dana. Bai, puntua da, ere guk haiekin itxekiterakoan aurkeztu genien, hori, rollo programa bat, bai, rollo, azalduko diegu gure kulturaren arlo hauek, gero, etorriko dira musikari batzuk eta egingo dute sesio bat instrumentuekin eta ariketa ritmikoekin, baina ez genien eman rollo astelenoetan tal izan ziren helburu nagusi batzuk eta gero guk ere joan ginen eta ez genekien nork egongo zen hor, orduan izan zen como helburu nagusi batzuk eta gero poliki. Gauzak zazuta, oso zazutak ez. Bai, zetik, gehien, eskola ikastetxe gehienetan, gaina, amaika aste izan bali badia, suposatza, amaika asteeko arte plastikoko, edo arte hezkuntzako amaika aste, gero irakasleuek baloratu beharko dutela. Ez bali badaude presente, ez dakite ikasle bakoitza nola evoluzionatu duen, edo, osea, da tipiko oso burokratikoa da, baina eskola guztietan hola izatea. Bai, baina... Bai, baina guk antolatu genuen ariketa hau ez rollo, ez evaluable, no? Ba, guk gara irakasleak, baina ez musika eskola baten, baina guk beti notatik at egoten gara, bai? Ez du
hor garrantzitsuena zen nola portatzen ziren zozer usaintzea, baina esen como la progresión de la danza como salta, zen como bakarri zen abrir un frasco que huelan eta zen puntu hori. Esen zozer evaluable, esen. Bai, ba, hori, alde batetik zorionak, ze oso kontatu dezuten egin dezue prozesu guzi hasieratik bukaera arte eta gauzatu da ongi, oza, zorionak, ze ez da, bate erraza ni ere hori pentsatzen dut. Eta orduan, piztu zait galdera bat, eta da, zuek zenbat zarete, oza, hori guzia gauzatzeko, aparte eskolako bi tutore hoiek, baina zueko solotuta eramango zenuten hori, ba, musikarari hoiek, edo sensibilizaziorako nortzuk, dantza teknika nortzuk, oza, uste etorratzean asko zaudetela edo pilloko? Gu, bueno, justo gu berez, ointxe justo lau gara, bueno, gaur ezin izan direz etorri bestiek, baina bueno, dantzako arloan okupaten ginen zenak lau ginen. Ta gero gu bestaletik dekoguz musikariek albuan lagunak eta orduen hoiek izan direz gurekin egon direzenak, baina berez haiekin lanien egon garezenak ikastetzien hiru izan gara. Osea, lau gara, baina dantza arloako hiru izan gara. Bai, baina el plastikasko lan horiek bere tutoreekin... Horiek irakaslekin. Hori egia esan, behitu, buruan diek eta dana, gero, astu zait komentatia, baino, haiek gero erabili dituzte be bai, jauterietan urten direz, eta falta direzenak, igual imaginau, ba, igual gu amaseien genitun, hogeta amarrera arte, oza, ume bakoitza sekaten, beria sekaten, orduen errepikatu zituzten klasiak eta orduen... Buru handiek behintzat, ba, haientzat geratu direz, eta erabili dituzte beste baterako, bai. Así que, por lo menos, bai. Bai. Esan dezakegu, zuen lana babestua dagola, ekonomikoki kubritua dagola, ba, bai. Foru Aldundiak edo, ez dakizte proiektu, oza, hori horrela da, bai, ez da? Bai, eta eskola ez du zer ordaintzen. Bale, gorputzaldiak ere erantzungo diguzue hori esan nahi dut. Zuen kasuan ere eskolak ez du ezer pagatzen? Aurreko proiektua Gipuzkoan ari zatenak. Bueno, lio badalkago. Bueno, zati bat, dantzagunea kubritu du. Bueno, aurten gertatu zaiguna izan da, gu aurreikusita genuena, baino handiagoa bihurtu da. Ta gu, bueno, erabaki dugu aurrera egitea, diru babesik hori ziurtatu egon ez izan arren. Eta, bueno, gure aldetik, azkenian, gauza konpondu da, dantzagunea babesa ekonomikoa ematen dugu, eta beste aldetik, zati bat ikastolek ordaindu dute. Formakuntzaz, adostu dugu formakuntza saioak ikastolek ordaindu dutela. Eta, bueno, urrengo urteari begira, ba da gai bat guretzat hobeto kudeatzeko. Ez? Bai. Bueno, oso ondo. Ana, txen, azkeneko galdera sartuko dugu eta kaferako etenaldia pixka beranduxeagorako aurreikusita bazion ere, nik uste guain ordula orden bat moztuko dugu anaren galderaren ondoren, eta jarraituko dugu bai Igor eta Moietresen aurkezpenarekin eta Fernandoren Txoriaken proiektuarekin. Y con el proyecto de Fernando de Txoriak Txori. Sí, hola, gracias por este proyecto. ¿Cómo habéis trabajado la danza folk? ¿La integrasteis en la historia de Romeo y Julieta? Sí. ¿Y con eso, de qué manera, aparte de lo del pastelero, sí, cómo la aplicáis en el cuerpo? Sí, no, cogimos... Sí, es un poco que separamos la historia de Romeo y Julieta y la separamos en diferentes puntos y, por ejemplo, un punto para decir cómo atacamos cierta parte del espectáculo, por ejemplo, la parte de los cabezudos era el momento del danchaldi, un poco de ese momento de cuando están bailando, ¿no? Y se pueden ver Romeo y Julieta, pero no se pueden tocar. Ahí juntamos un poco con músicas en la cual
había, bueno, era el Danza de los Capuletos, ¿no? Era ese punto, había, era, estuvimos jugando con un ritmo de vals, en el cual luego nosotros los dancharis pasamos a un ritmo de joteo, un poco lo llamamos a ese punto de joteo, y luego los chavales, en el momento que nos querían impedir ese punto de que no se querían el contacto Romeo y Julieta mediante una danza en cuerda, una soca ancha, hicieron como un gusano, un caracol que nos separaban, y ellos, había como, era un baile de máscaras con la, pues con los cabezudos que ellos quisieron, fue su propuesta, pues se ocultaban, pues como en vez de un baile de máscaras, un baile de cabezudos, un poquito, ese es un pequeño ejemplo. Luego también un poco con danzas de varas hicimos un poco el duelo, ¿no? Y hay un poquillo, va un poco qué elementos se pudo introducir. Ese es un poco más abstracto que el de 2013. El de 2013 fue, vimos un poco también los carnavales, y ya sacamos, como había chicos, alumnos de Rumanía, había chicos de otros, había un alumno polaco, de otros lados, pues como sabíamos que nacionalidades había, integramos las similitudes, y de ahí pues se generó, pues con los músicos que nos ayudaron con ritmos, o sea, mostramos no danzas, sino danza, que el objetivo no era que aprendiesen danzas, sino que identificasen simplemente. Eso es un poco las dos vertientes que se han llevado. Osando. Bueno, orduan esandakoa. 15 minutu kafe hartzeko, hemen atzealdean beste makina badago, ez da dirurik sartu behar, esan nahi denak hor pilatu behar bazat, eta norbaitek kafe behar handio aldimaka, hortik ere kafeak hartu daitezke, bale? Venga, mila esker.